Arkliterrak. Arklitarren etxeko jauna, arni da. Añez berriz, beronen emazte, laztana. Eta aurrak berriroietan, txester dira. Denak dira barkitarrak, erabat. Barkitar hauek, jatorrak dira. Gure arni barkli, bere ala ikusten da kaskago gorrutxa dela eta urrustaria. Ala ere, ezin joizaztu, hozka da. Ez duela zauka baino beldurgarriagoa. Erdialdea! Erdialdea! Aurrera! Aurrera! Praktika gehiago behar dut, Terry. Epa, Terry, epa, Marxa. Patxu! Gaurko festarenak gogorazi nahi nizun, Terry. Ena izaztu, zatoz nire bila zazpietan. Oh, eta aita etxean izango duzu? Ez zaitezkezkatu nire aitaz. Maiteko zaitu. Ena zala, maite, atsegin bakarrik. Atsegin izango zaitu, txuk. Zazpiak arte. Aitari atsegin zaion, txuk. Badakizu nolakoa den ere mutilagun berriekin. Atzekaldera joan, mesedez. Zuazte atzekaldera. Alde nire ondotik, alde nire gainetik. Urrengo geltokia azuka kalean. Libratu sarrera, utzi bideiari esatzen. Izan dirua prest. Sartu bizkor. Barkatu jauna, ez dakit erdialde kalera nola joan, araldoa hau. Bai, erdialde kalera doa. Primeran, axulaltzaizu auto jarraitzen bazaitu. Askatasuna dago hemen. Tipo hori ikusi alduzu? Zirku batetik iesegin atzirudien. Hene? Poste naiz alaba horietako batekin ez da bilelako. Hene, hau eguna gaurkoa, hau da unburuko mina. Aspirina nahi alduzu, Arni. Ez, mila esker beti ditut eskueran. Hamarrekoak, bostekoak, batekoak eta aspirinak. Hene bada. Etxera joateko irgitan nago. Fitxatzeko ordua! Ei, irekiate atera nazazu hemendik! Midaritza daramatzadar urte guztiotan ez dut errepidean istripurik izan, baina 600 istripu izan ditut arropatakilean. Bikote auslea. Non ote da nere semea, honezkero hemen behar zuen. Markaindazu, ez zintudan izutu nahi. Gaztetxo zuen motor horiekin, eskerran ere semea ez zaren. Zure semea nahi, zezen nauzu ezagutu. Roger, nontako autoa? Konpontzen oraindik. Eta nola joan behar dut etxera? Nere motorrean? Hoietako batean ez, busartuko dut. Ondo pentsatuta motorren ez dago hainbeste jente. Eldundo, eta. Arduratuko naiz nire eure burua, zua digidaketarekin, erne autorrekin, kontuz kamioiarekin. Bira egiteko ez alduzu seinalatzen. Seinalatu dut, argien bidez. Ba erabili eskua. Gustazu parkimetroa. Ez aldakizu traste hau kontrolatzen, ez zer egin erakutsiko nizuke nik gidatuko banu. Ni ari naiz gidatzen ze egin behar dut. Jarraizu zen, eta. Ekin, eta. Begiratu zuk nik ezin dut. Baina zertan ari zarete? Polizia geldiarazi egingo gaituela uste dut. Norbaitek egin beharko du. Aparkatu! Bai, agente jauna. Aurkitu du galga.
Bai, lastergailua aurkitu duzu aita. Aspalditik alzabiltza motorrean. Bagi esan jauna, ofiziala. Hau da nere lehen aldia. Zorionak, sekulakoa egitea lortu duzu. Benetan. Bai, zuzera zirkulazio kodeko artikulu guztiak hautsi dituen lehena. Aitak egun ona izan duen, enuke umore txarrez egotea nahitxuk ezagutzen duenean. Ziur naiz atsegin izango zaiola zure mutil lagun berria. Ziur zaude, ama. Beno lagunduko luke noski umore honean egoteak. Neurri batzu hartuko ditut beraz umore honeko egon dadin. Egunkaria, etxeko oinetakoak, eta txuleta xamurra afaltzeko. Mila esker, ama, ea laguntzen duen. Bai, neska, hori segintzuen nere amak nere aita ezagutu zezan zure aita gure etxera etorri zenean. Eta lehundu altzuen zure aita. Bai, jakina, zure aita ostikoka etxetik bidali zuenean askoz biguinagoa izan zen. Hori ez aldarroierren motorra, ama? Alaxe da, eta zure aita berarekin dator. Aita umore honean egon dadila. Zeriari zara begira, Bigel. Ez alduzu motorrekin inoiz ikusi? Ez dute zertxo ere esan. Hori da inoiz egin duzun gauzari zurrena. Arratsaldeon maitea. Zergatik ona. Ez itzazu neurriak ahaztu. Tori egunkaria, kirol horri aldean zabalik duzu jadanik. Eseri eta jar zaitez eroso maite hori. Eta tori etxeko oinetakoak. Ongi, non eskutatu duzue? Eskutatu zer? Non dago? Non jarri duzue? Jarri zer? Erosi duzun dena delako hori. Ez dut ezer erosi lastana. Ez? Ezagutzen dut egunkari eta oinetakoen maina. Leunketa faktura erakutsi aurretik. Ez da faktura, zera da, txuk! Txuk? Zera esan nahi zuen, txuleta prest dagoela. Ai, izan ere, afalordua da dagoeneko. Oitxita eduki! Hau, itxita badaukat nola jango dut. Bai, afari apartak, nies, txuletak, patatak, Mila pipetak. esker, gurin gehiago nahi alduzu. Nahikoa guritu nauzu bestela ere, etxean sartu nahi zenunetik. Zer lortu nahi ote duzue? Irekiko Nik dut! irekiko dut. Kaixo jauna, arratsalde. Nor zen aita? Inorez, Ea zer nahi duen inorrez horrek. Kaixo, zutxuk izango zara, ez da? Ni terriren ama naiz eta ona hemen bere aita. Zer modu jauna, elkar ezagutu dugu goizean. segiten du paiazonek hemen? Ez da paiazoa, txuk da nere mutilagun berria. Festa batera eramango nau. Zu zeunden beraz txuleta eta egunkarien atzean. Ez jauna, etorri berria naiz. Arni, zurekin hitz egin aldezaket sukaldean? Nerekin hitz egin? Bai, oixi. Arni! Ongi, hitz egin duzu. Nere txanta da orain. Ez dut nere alaba hipi batekin ibiltzeon hartuko. Arni, xo, entzun egingo dizu. Ezin du. Belarriak estatzen dizkiote tximek. George Washingtonek ere hile luzea zuen, eta gure herrialdearen aitatzat daukagu. Ni naiz ordea familia honetako aita. Nik irabazten dut dirua. Etxean nik ordaintzen dut eta nik erabakiko dut zer den nere alabaren zatonena. Hobe izango dut joatea, Terry. Ez kezkatu, amak lasaituko du eta espero dezagun. Ziur naiz oso mutil jatorra dela lastana. Ezin dezakegu liburua azaletik epaitu. Ez dut hain liburu jetxurik inoiz ikusi. Emaiozu aukera bat mutilari, Arni. Hitz egin zazu berarekin behintzat. Ongi lastana, hitz egingo diot. Ea txuk mutil. Axola altzaizu pixka bat hitz egitea. Ez jauna. Ondo, galderatxo batzu egin nahi dizkizut bakarrik. Kartzelan egona zara? Konstituzioa sinesten duzu? Nola? Bai, ala ez. Bai. Kartzelan egona zara? Ez. Ez duzu konstituzioa sinesten? Ez dut hori esan. Zu bezalakoek ez duzu inoiz aitortzen. Nolako notak eskolan? Bikainak. Aurki beroa, Jauna, taldeko kapitaina. Kirol zalea zara. Behar bada ez zara inkaskarra. Zertan zara kapitaina. Xakean. Xakean. Ze kirol mota da hori? Bai, jokatzeko beharrezkoa dira bi errege, bi erregina, bi alfi. Añez, etzen hori esan nahi nuena. Mesedez aita, ez eman txuki irugarren maila. Lehen maila dau. Beste bigeratzen zaizkie oraindik. Tira, aita, mutil jatorra iruditzen zen. Nere ere bai. Zuen arreba utziko altzen diokete? Noski, motorra ere utziko nioke. Arraioa! Hori gainditzenek eza iruditzen zait. Non izango da joatekoak zareten festa hori? Aldameneko etxean, marxarenean. Beno. Aldamenean baldin bada? Mila esker aita. Egon!
Ze ordutan etxeratuko za? Hamabietan! Hamarretan! Ez alda inoxo xamarra hainez. Mutilorek ez daki portatzen. Ni ezagutzez posten zenik ere ez dit esan. Festa aparta, ez da, Txuk? Bai, primerako musika da. Iskideok, ean orduen dantzari xelebrena. Ideia ona, proba dezagun! Badakipa. Egon pixka bat. Terri zure aita da oraingoan ere. Laugarren aldia da, azken 10 minututan! Esan? Bai, aita, ongi nago. Ederki. Agur! Aurra dantza berriak olunkalkia. Ei, begira, ni bizikleta. Asmo dezagun dantza berria, Terry. Ongi zer egingo dugu? Ez berriz ez! Bai, esan? Nola nagoen? Ara, Terri da Txuk. Bai, dantza itzela. Nola deitu diozue, Terri? Telefonoa! Bai, ongi nago. Bai, ongi dago. Bai, ongi dago. Beno, ongi egongo da, ba. Zergatik etzara oheratzen maitea? Zer diozu, enaiz oberatuko haiek etorri arte. Ohoar, ni fidatzen ez den aita bezala ari zara jokatzen. Ni fidatu ez? Zera? Xakaz hitz egin nahi dut Txukekin. Oh, Gabon pasa maitea. Esi horrek traba egiten dit. Badaki zer egin. Zuaitzera igo eta ondo ikusiko dut. Oh, lapurra! Poliziali deituko diot. Ze izan da hori? Konforme, jauna, ikusi dut gaizkilea. Tira, irten zaitez hortik. Zu berriro. Isunak ordaintzeko etxetan lapurtzen, ez da? Agente, ez da uste duzuna. Aita! Ikusten ere alabada eta bera zaintzen ari nintzen. Ni espiatzen ari altzinen. Egon pixka bat, bere alaba altzara. Bai, agente. Joaten utziko diot kasu horretan. Nahiko arazo dituzu aita espetxean izan gabe ere. Jango saria, Terry. Zure gogokoena da eta opilak saltxitxekin maitea. Humildu egia nago jateko. Maizago humilerazi beharko zenuke, aita. Ni espiatzen lagun guztien aurrean. Ez zara enrolatzen, aita. Beno, barkamena eskatu beharko nuke agian. Zaudenik bere saltxitxak bukatu arte. Chester, zakarra zara gero. Barkadi ezadazunez zer egin badezaket. Jakina, utzi dazu gaurko rojaialdira Txukekin joaten. Roja ialdia. Arrokek txoratzen naute. Kautxo zati bat aurkitu nuen behin. Kuartzo esan nahiko duzu. Egia da maitea, 2 kuartzo zati aurkitu nituen. Mila eskerra, aita. Autoan bila etortzeko esango dio Txuki. Autoan. Autoa izango da itzakia primeran. Zaude, ze nolako gidaria da, Txuk. Ez diote izun bakar bat ere jarri karneta izan duen denbora osoan. Eta noizanik du karneta. Atzotik, baina kalifikazio ezin hobea izan zuen teorikoan. Arni Barkliren proban kalifikazio ezin hobea lortu arte, ez zaitu ba inora eramango. Arni, Txukek proba gainditzen baldin badu, beso zabalik onartuko duzula zindagizu. Jakina lastana. Nere esku dago beraz, aita onai naizenez, gaitituko ez duen moduko proba jartzea. Ongi, hasteko begi proba. Gela honetako hainbat objektu seinalatuko ditut, eta zuk identifikatu. Hori oso erraza da, Txuk. Gortinak itxileen bizi, Zertarako? gaueko gidatze proba delako. Ikusten alduzu ezer? Ez. Ongi, nik hainbat objektu seinalatuko dut. Ai, eragotu! Zaratoren gatik, loreontzia, maia eta lampara seinalatu dituzu. Zein ondo, Txukek 3tik 3 lortu ditu. Begi proba gainditu du beraz. Bai, begi proba gainditu du, baina ez du gidaketaren gaindituko. Hasteko aparkaketa, aparkatu hor. Bai, jauna. Lardaskeroa, ustela. Bikaina iruditu zain neri. Bikaina, nik erakutsiko dizut nola aparkatu. Kambioa nola erabili erakutsiko dizu. Ez dago beharrik asmatuko dut. Okontuz! Ez
dut asmatu. Nola erabiltzen dau? Zuzen aurrera, hori atzerakoa da. Ez esan. Asmatu dudala uste dut. Barkley, ez du zure izena txartel gehiagotan idatzi beharrik izango. Benetan. Noski, hain bezero lehiela zarenez, zure izena imprimeraz dut isun blokean. Gero arte! Agur, maitea! Ondo pasa jaialdian! Ezer ez gertatzea espero du. Tira, Arni, ez zarela kezkatuko agindu didazu. No, nik kezkatu, enez kezkatuko haietaz eta rock jaialdiez. Dena aztu eta lasaitu egingo naiz. Telebista pixka bat ikusiz burutik kenduko ditut. Gure jokoan hasi aurretik ezagutu dezagun lehen bikotea. Esan, naiz ezkondu zineten. Den astean rock jaialdi batean. Rock jaialdian? Entzuna duzu hainez. Rock jaialdian ezkondu omen ziren. Oi, ez alda erromantikoa. Romantikoa. Territatxuk ezkolitezke rock jaialdi horretan. Lasai, aita. Gazteak ez dira lehen topaketan ezkontzen, bigarrenean izaten da batzutan. Nahiko haintzut dut, hainez guazen haien bila. Martxosenak dira niretzat. Oh, azkenean bakarrik. Bakarrik? Bai, zure aita ez dago hemen. 50 sartzeko. Zaratau entzuteko ordaitu egin behar da. 50. 10 zentimo besterik ez dut, ekarri duzu dirurik. Maitea, hainbat batean ekarri nauzu, ekarri dudan bakarra ontzi zapi hau izan da. Geratu hemen irteten badira ere, ni diru bila joango naiz. Xoxik ez. Agian aurre badute zerbait. Chester, Roger! Kanpoan izango dira. Chesterren itxulapikotik aterako dut. $2 eta 50 zentimo zortizkizut. Aita. Ze gertatzen da? Lapurrak! Harrapatu dugu! Utzen azazue. Aita da. Harrituta uste nauzu! Zeure semeari lapurtzen! Enintzen lapurretan ari, mailegoan nahi nuen. Ara, beste ziri bat. Aio, pelaio. $2 eta 50 zentimo behar ditut. Noski, aita! Informazio pixka bat nahi dugu soilik. Nola duzu izena? Arnold Berg, badakizu nere izena, zure aita naiz. Ezin gara kutxunkeriatan erori, jauna. Etxea zure alduzu. Utzi tetelkeriek eta maidazu dirua. Barkatu, aita. Baina diru kontuetan arreta zibiltzeko esan didazu beti. Garantiarik balduzu. Neure semea zarata. Noiztik ezagutzen hauzu? Chester! $1.80 besterik ez daukat. Hartu egingo dut. Kontuz gidatu, aita! Ez badidazu dirua itzultzen auto hartuko dut! $1 larogei tamar, ponela $2. Eta orain eman txartela. Zain azkar, dolar erdia falta zaizu. Baina dagoeneko hainbat musika galdu dut. Baina nik zerbait entzun dut doainik. Arni eskatzen duena ordaindu behar diogu. Añez! Zer da kanta hori? Ezkon roka. Ezkontzen ari dira! Zato zona, ezin zara sartu! Zaita da! Non dago nere alaba! Bitu poliziari! Geldiarazi ezkontza, geldiarazi ezkontza! Aita, John, nola usartu zara? Ezkontza geldiarazi dut behintzat. Ez Ezkontza! zegoela ezkontzarik. Zer, ez zegoela. Oh, ez, zu berriro! Badakit ofiziala beste isun bat. Sentitzen dut, Barkley. Zure txartel guztiak erabili ditut. Orainkoan, espetxera zoaz. Arnold Barkley, balduzu ez ere esatekorik epaia eman aurretik? Ez, jauna, errudun naiz. Zain izango nauzu, Arni. Betirakoa ematen badizute ere. Eta gu protesta egingo dugu Ernie Barkley askatzeko. Aske utzizkero, nik egingo dut protesta. Orden agelan! 30 egunetan ordaintzea agintzen dizut eta 3 egun espetxean. Edo $10 izuna kalte guztiengatik. Aizu, ez ditut $10 ortea jaun hori. Espetxea zazue. Egon, nik baditut $10. Film batzuk ikusi gabe utzi beharko ditugu, Terry. Neregatik egingo duzu hori, egin dizudan guztia egin eta gero. Sakonean oso gizon atsegina zarela uste dut, Barkley jauna. Ezin da liburu azalagatik epaitu. Badakit, esan didate lehenago ere. Aske zaude, bazo aske. Egon, liburu hau azalagatik epai dezakezu. Poliziarekin arazorik nola ez izan.
Liburu horekin amaitzen dudanean beste bat idatziko dut. Ondorioak lasterregin nola ez atera. Ro jaialdietan esan ohi dugun bezala, hori da espiritua!